eta ongi etorri, ekitaldi honetara Jose Pozarriaren hola aretoa beteta ikustea. Gaur hemen entzun, ikusi eta asko igual deskubrituko duzuenak interes berezia duelako iaia guztion bizitzatera. Naiz eta oraindik norberaren zartzaroa pixka urruti edo urrun ikusi, noizbait behintzat, Maiaren bueltan aterako zela galdera hau, nik nolako zahartzaroa izango dudala imaginatzen dut, iruditatzen dut, ezta? Nork ez dut noizbait pentsatu, nahiz eta hemen jende oso gaztea dagoen, tarteka ariketoi egiten da, ezta? Gaur hemen 2 ordu barru beste galdera batekin aterako zarete. Eta galdera oso importante izango da. Eta galdera da, nik nolako zahartzaroa nahi dut. Ez nolakoa imaginatzen dut, eta nolakoa nahi dut, ezta? Norberak galdera hori egin beharko dio bere buruari. Espero dugu, gaur prestatu dizuegun ekitaldi honekin, behintzat, komentzitu ateratzea, gaur aurkeztuko den hau dela bidea. Hau izan litekela bidea. Eta ezer baino lehen, mila esker, Usurbil herri zaintzailea goiburuko ekitaldi honetara bertaratzeagatik, eta kanpotik etorri zareten hoi, ongi etorri Usurbilera. Zinez pozgarria da garik esan duen bezala benetan areto hau zutegi jendez beteta ikustea. Gaurko edukiek interesa eta jakimina piztu duten seinale. Eta nola ez, oso pozik. Eta espero dut benetan goiz atsegin eta interesgarria izatea denontzat. 2022ko azaroan zaintza azokan ere elkartu ginen hemen, zuetako asko ere hemen izan zinaten orduan, eta ekitaldi hartan konpromiso bat hartu genuen. Ordura arte, zaintzak eraldatzeko garatutako parte hartze prozesu zabalean ateratako ondorioei jarraikin. Eta hitzartze hau prestatzen ari nintzela, pixkat atzera egin, eta orduan esandakoak ekarri nahi ditut gogora. Garik esan duen bezala, 21. mendeko gizarte honek duen erronka nagusietako badala zaintzarena, eta horrek ekintza politikoa eta batez ere politika publiko feminista ausartak eskatzen dizkigula, benetan zaintza publiko komunitario berri bateranzko bidea egiten hasi nahi badegu, ez? Eta bide horretan, gure aletxoa jarri nahi genuela Usurbilen, eta Usurbildik, eta bokazio horrekin, jaiotzen zela zaintzen ekosistema bat eraiki eta martxan jartzeko asmoa. Jakitun ginela, nekez eragin genezakela lan merkatuan, baino arlo komunitarioan eta batez ere arlo administratiboan eragingo duen eredu berri bat eraiki eta martxan jarri nahi genuela, justizia sozialean eta ongizate komunitarioan oinarritutakoa. Eta lanketa horrek iraupen luzeko zaintzen sostengarritasuna bermatu asmo duen tokiko ekosistema bat eraikitzea zuela helburu, Usurbilen errotua, oinarri komunitarioa duena, eta zaintza beharra duten pertsonak eta zaintzaileen zaintza erdigunean jartzeko bokazioa duena. Eta ondorioz, etxeetara begira dagoena, edota etxean bezalako alternatibak eta ekipamendua kontuan hartzen dituena. Hain justu, ordutik ona, azken 3 urte hauetan ere langintza horretan aritu gara buru belarri, orduan plazaratutako bide horriari jarraiki, Usurbil herri zaintzailea eraikitzea hortzimugan dugula. Eta bide luze honetan beraz, gaurkoan, mugarri bat ezartzera goazela esango nuke, azken batean zaintza ereduaren eraldaketa aurkeztera gatozelako, eta bai eta eraldaketa hori ahalbidetzen duen ekosistema, eta eraldaketa hori ahalbidetzen duen gobernatzeko modua ere. Zerbitzu soiletan oinarritutako arreta eredutik, pertsona bat biziplan bat eredura. Horixe da, zaintza arreta eredu berria barnebiltzen duen helburua eta dagoeneko implementatzen hasia garena. Eta 2 oinarriren gainean eraiki duguna hain zuzen. Bat, zaintza edo babes gehigarria behar izateak ez duela esan nahi babes gabe gaudenik eta erabaki ezin dugunik. Eta ondorioz, ezin ditugula zaintza behar duten pertsonak
denak berdin tratatu, denak bat eta berdinak bailiran, denak ahul eta menpeko bailiran, zer nahi duten eta zer behar duten esateko gauza ez balira bezala. Eta horixe da hain justu, zaintza eredu berri hau birpentsatzen hasi ginenean gure gako nagusia. Eta benetan begirada aldatzea eskatu diguna. Gure helburua baita iraupen luzeko zaintzetan, zaintza prozesuetan jarraikortasuna bermatzea, zaintza behar duen pertsonaren bizitzari zentzua ematen jarraitzea, pertsonaren bizi proiektuetan hausturarik eragin gabe, eta nagusiki bizitza duina eta bizigarria ahalbidetzea. Gai izan nahi dugu pertsona bakoitzaren lehentasunei, nahiei, erabakiei erantzungo dien zaintza arretak eskaintzeko, eta horretarako iruditzen zaigu ezinbestekoa dela zaintzak integraltasunetik eskaintzea, eta batez ere komunitate eder honek, Usurbilek osatzen duen komunitate eder honek, eskaintzen dituen aukerak profitatuz. Alegia eta labur esanda, pertsona bakoitzari egokitutako eta modu parte hartzailean osatutako biziplanak eskaintzea. Eta bigarren oinarria edo premisa. Guztiok dugula zaintzarako eskubidea, baina ez beste pertsona baten eskubideen kaltetan. Eta beraz, zaintzek ez dutela ez generoa, ez arraza, ez jatorria, edota klase aldagaiek zeharkatu behar. Eta zaintzak emakumeen ardura esklusiboa izateari utzi behar diola, eta zaintza lanei ezinbestean prestigio ematea dagokigula. Zaintza lanak balioan jarri behar ditugula. Eta hori ezinbestekoa da, alor honetan lanean ari diren langile guztiak baldintza duinetan aritzea. Izan eremu publikoan edo izan eremu pribatuan. Oraindik ere egiteko, eta zorionez egitasmoak ez zaizkigu falta. Biziplanak martxan jartzeaz gainera, baditugu eskuartean beste 3 proiektu epe motzean gauzatuko ditugunak, eta gaurko plaza eder hontan iragarri nahi ditugunak. Bat, bizi osorako etxe bizitzak. Egurtzegin gisa honetako 6 etxe bizitza eraiki ditu Matiak, eta udalak eta Matiak sinatu berri dugun lankidetza hitzarmen bati esker, 6 etxe bizitza hauetatik 4 udalak eskainiko ditu. Justu aste honetan, aste azkenean edo ostegunean, sinatu nuela dekretua Eusko Jaurlaritzari eskatzeko Usurbil eremu izendatu dezan, eremu tentsionatu izendatu dezan, eta horretarako udalok ezinbestekoa daukagu 3 urterako etxe bizitza plan bat osatzea. Plan hau, hain justu, zaintzaren zeharlerrotasunetik diseinatu dugu, herri zaintzailearen marko kontzeptual horretatik diseinatu dugu, izan ere gure ustez hartzen ari den gizarte honetan eta zaintza behar duten pertsonen kopurua nabarmen igotzen ari den garai honetan, etxe bizitza politikak ere diseinatu behar dira kolektibo horren beharrei erantzun ahal izateko. Eta bizi osorako etxe bizitza gisa izendatu ditugun hauek, badute asmo hori. Kolektibo horri erantzun habitazional bat ere ematea. Diseinu berezia duten etxeak dira, bertan biziko diren pertsonak, zaintza behar izan da ere, euren etxean bizitzen jarraitzeko, eta gainera zaintza eskaintzen duten pertsonengan ere begirada jartzen dute etxe bizitza hauek, izan afektibotasunetik bizekide izan da zaintzen duten pertsonengan, edo izan bere zaintzaile profesionalengan. Une honetan justu etxe bizitza hauetarako sarrera baldintzak, esleipen modua eta barrak arautuko dituen ordenantza bat ari gara osatzen, baina finean zaintza ekosistemaren barruan Usurbilgo udalak eskainiko duen baliabide berri bat izango da, nolabait egoitzarako bidea atzeratzea ahalbidetzen duena, eta bizikidetza unitateari, pertsonari euren bizi proiektuekin jarraitzea ahalbidetzen dien etxe bizitza eredua. 2. Biziplanen logikatik
diseinatzen ari gara ere etxez-etxeko zerbitzua. Goiti bera aldatzen eta zerbitzua berrantolatzeko asmotan gabiltza ardatz garrantzitsu baten bueltan. Eta da zerbitzu horretan aritzen diren eta lanean aritzen diren pertsona guztiak lan baldintza duinetan aritu ahal izatea. Eta 3, hurbilduz programa. Egoera hauskorrean eta bakardade egoeran dauden herrikideen integrazio komunitarioa ahalbidetu nahi duen proiektua da. Eta nire hitzartze hau eskerrak emanez bukatu nahi dut. Lehenik eskerrik asko Matiako ekipo osoari, horti zaudete Erkuden, Maider, Amaia, Elisa, Ainara eta konpainia. Lizitazio bidez martxan jarri genuen ja duela 3 urte, 3 urterako bide laguntza eta bide laguntza hau amaitzera doa. Eta bide laguntza hori gabe ginateke gaur hemen egongo eta benetan eskerrik asko. Eskerrak ere emagineko kidei, miren uste horti zaudela, zuen ekarpen feministagatik, izan ere guk argi daukagu. Eraldaketa hau begirada feminista eta antiarrazistatik egiten dugu, edo bestela ez da eraldaketa integrala izango. Eskerrak ere ekosistemako lantalde ezberdinetan parte hartzen ari zareten guztiei. Izan enpresa, izan langile, izan komunitate, izan zaintzaile. Ertz guzti horiek arikaltzetik eta bakoitzak gure zereginetatik eta ditugun funtzioetatik ekarpenak eginez ari garelako. Eta elkarlan publiko komunitario pribatu horrek ahalbidetu duelako gaurko eguna. Eskerrak ere diputazioari, Gipuzkoa Herri Lab estrategia abiatu eta herrien arteko elkarlana sustatu eta usurbilen egiten ari garen bidean bide lagun izateagatik. Tokiko ekosistemek eta tokiko proiektu hauek ezinbestekoa dute elkarlan hori. Eta gaurkoan batez ere udaleko gizarte zerbitzuetako sailari eman nahi dizkiot eskerrak. Zuen lan, ordu, ahalegin, esfortzu eta gogori gabe, hau ezinezkoa izango zelako. Eta gora aipatu nahi du zuen lana, eta benetan nabarmendu zer nolako zortea eta luxua duen Usurbil Gorriak, zer nolako zortea dugun Usurbil Gorritarrok daukagun gizarte departamentuarekin. Gizarte arrakalak ugaritzen ari diren honetan, jakin badakit zer nolako presioarekin egiten duten lan, eta hemen bazaudete ere beste gizarte langile batzuk, eta gainera askotan gutxietxia izaten da zuen lana. Nik han eta hemen esaten dut gisa honetako proiektuak aurrera eramateko lidergotza politikoa ezinbestekoa dela, baina lidergotza tekniko hori gabe ere, hau ezinezkoa dela, eta Usurbilen zorionez hori ziurtatua daukagu. Eskutik aritu gara, eta ez du dudarik ere eskutik jarraituko dugulako. Horregatik, mila esker Maria, Maider, Ander, Kontxi, Ane eta Idoia. Mila esker.